Hezkuntza berrikuntzako jardunaldietan gaude eta hemen daukagu gurekin Ana Izagirre, bera hezkuntzaren teoria eta historiako saileko burua da eta jardunaldi hauetan presentatu dute egin berri duten ikerketa baten zera emaitzak. Gaitasunez izeneko taldeak egindako lana da eta EHU, MU eta teknikaren artean egindako elkarlanaren ondorioa da. Gustatuko litzaiguke jakitea, nondik norakoak izan dira, ba, ikerketa honen. Ikerketa hori txertatzen da Jaurlaritzak bere sailordetzan daukan asmo baten barruan, ez da? Beraien helburu nagusina lanbide heziketaren barruan da hezkuntza berrikuntza sustatzea. Horretarako badaramate denbora dexente proiektuak eta programak bideratzen, hoien artean irakasleen formazioan oinarritutako programa desberdinak ere bai, eta gure ikerketa honek lagundu nahi dio politika horri pauso bat gehiago emanez, eta gure pausoa bereziki kokatzen da azterketa lan batean, ez da? Ikusi nahi izan dugu, in situ, errealitatean eta irakaskuntza praktikan zein egoeratan dagoen zehar gaitasunen garapena ikastetxeetan, ez da? Praktika ongisa, nun dauden lokalizatuak, nun lantzen diren modu ordenatu eta sistematikoren batean zeharkako gaitasunak, zein nola lantzen diren, eta zeintzuk diren ba, esperientzia berritzaile eta praktika honoien ezaugarri nagusia. Zertarako, ba, bueno, ba, irakasle informazioan lagungarria izan daiteken informazio bat eskuratzeko, hori barne ekarpen bat da, baina baita ere kanpoari begira ere ba, lanbideziketakoak ez diran beste hezkuntza sektorekoek, bai irakasle eta bai ikasleek ezagutu dezaten zer ari dan egiten lanbide hezkuntzako ikastetxeetan, momentu honetan ba, gaitasun hauen inguruan. Datuak edo jasotzeko, norekin konsultatu duzu detekzio hori egin alizan. Hola, egin genuen izan zen ikastetxe guztietako irakaslei galdetegi bat pasakenien, galdetegi horretan galdetzen zitzaien ea euren ustez ba, ongi ze mailatan lantzen zituzten gaitasunak beren ikaslekin eta bar, eta bueno, galdetegi hori erantzun ziguten 400 irakasletik gorak, 60 bat ikastetxetatikan jaso genituen erantzunak, eta behin, bueno, nolabait mapatxo bat egin genularik ba, horren ondorioz detektatu genitun lehenengo zentro nagusiak, ez? Zeintzuk ziren bueno, ba, gaitasun hauek modu ordenatu batean eta arrakastatxu batean lantzen zituzten zentroak. Eta hala, ba, 16 bat zentro hartu genituen aintzat, eta 16 zentroiekin hitz egin genuen, beren zuzendaritzakoekin, egin genituen elkarrizketa batzuk, eta joan ginen apurka-apurka gehiago detektatzen nun zeuden irakasleak, nun zian ikasle talde horiek, eta nolabait pausoz pauso joan dan identifikazio bat izan da, ezta? Zuzendaritzakoekin hitz egin ondoren, baita ere gero hitz egin genuen, bueno, jo genuen hainbat ikasle taldeekin elkarrizketak egitera, eta hor 167 ikasle elkarrizketatu genituen, eta euren hitza entzunez eta botxa jasoz, bueno, baia azken identifikazio erabateko egin genuen, ezta? Eta beraiek esaten zuten nun daude, zeinek lantzen du gurekin ongi, gaitasun bat edo beste, ba, abia puntu horietatik hartuta detektatu genituen ia da irakasle taldeak eta irakasle zehatzak eta konkretuak, ez. Eta hortikan aurrera egin genuen ja azterketa sakonago bat irakasle talde konkretuekin, 7 elkarrizketa sakon egin genituen, batzuk taldeka eta beste batzuk banakako elkarrizketak izan ziren, ezta? Eta elkarrizketa horietatik abiatuz, ba, atera genituen gero ba, guretzat izango dira, praktika on hauen ezaugarri nagusienak izango dira. Zein izan da, ba, bueno, ba, kanpo lan guzti hau egin ondoren, atara ikusi dituzuen? Bueno, hor, nik uste guk ere asmo bat garbi utzine gendula lehenengo momentutik, eta zan ez gendula ikaskuntza praktika on bat identifikatu nahi, gero beste guztientzat inposatu beharko litzateken eredu bezala izateko, ezta? Baizik eta
nahi genuen mapa bat egin eta tipologia bat sortu, nolabait dinamika eta garapen bat albidetzen zuen tipologia bat, ez. Eta tipologia hori berez atera zaigu. Eta hor guk identifikatu izan duguna dira, ba bueno, hiru ikaskuntza esperientzia edo moduak, nun ba, gaitasun horiek lantzen diran, zeharkako zer gaitasun hauek lantzen diran, ez da. Lehenengo tipologia bat izango litzateke berbada edatuena dana, eta da irakasle banakoak egiten duen lana, bere ikastalde partikularrarekin, modu partikular batean, eta ausardiz, berbada ikastetxe, bueno, ikastetxearen aldetikan politika berezirik gabe, ba, bere kisa lantzen duen irakaslearen egoera, hori da zabalduena, eta hori da ba, motivazio mailan indartsuena dana, neurri handi batean. Badago bigarren tipologia bat, bueno, gero eta indarra handiago hartzen ari dana eta nolabait konseilaritzak ere indartu nahi duena eta da ziklo mailan landu diran esperientziak, ezta? Esperientzi kolektiboak dira eta nolabait beraien ezaugarri nagusiena izango litzateke irakasle taldea dela, ziklo profesional baten irakasle taldeak hartzen du zeharkako gaitasunaren diseinua, konzeptualizazioaren ardura nagusia, ezta? Eta martxan jartzea eta hori edukiz betetzea. Eta hirugarren tipologia bat izango litzateke ikastetxe mailakoa dana. Hau berbada urriena da, baina baita ere izan da nolabait mugarria, ze ikastetxe horiek egin duten lana izan da bueno, ba, eredugarria, ba, beste eta hortuko esperientziak jaso dira, ba, agian beste esperientzi partikularrak edo kolektiboak lantzeko eta bultzatzeko, ezta? Zein da ezaugarri nagusiena, hirugarren tipologia honen ezaugarri nagusiena, ba, nolabait ikastetxeak berak hartzen dula zeharkako gaitasunen erantzunkizun hori. Eskaintzen zaio irakasle talde osoari, konzeptualizazio bat, eta ere eskaintzen zaio antolaketa bat, definizio bat, baita ere ebaluaketarako errubrikak, eta hor badago politika instituzional oso bat, ba, nolabait bideratzen dana, eta zuzentzen dana ba, zeharkako gaitasun horien garapenerantz. Eta.